Etxebizitza turistikoak egonaldi labur batzuendako alokatutako etxebizitzak dira oporretan edo asteburu luzeetan. Horiek dira Airbnb, Le Bon Coin edo Popli deizen aurkitzen aldirenak. Horien garapen kezkagarriari aurre egiteko, eskualirigune elkargoak neurriak hartu ditu 2020an, baina pertsona fisikoak diren jabeen kontra bakarrik. Pertsona moralak, SSI eta SARLak bete behar guzietatik libre dira. Alta, haiek dituzte arazo gehienak ekartzen. Sozietate batzuek urte osorako alokatutako apartamendoak erosten dituzte etxebizitza turistikoen egiteko, diru gehiago ateratzeko. Urte osoko biztanleek beste nonbait joan behar dute. Etxebizitzak ez dira gehiago bizitzeko, beinan espekuratzeko. Elgarrekin, eskadezagun diren mugak berehala sozietatei aplika daitezen, berek baitute egiazko negozioa egiten. Eta urrunago joan behar da, erabilela aldaketarako konpentsazioak plantan ezagiz, Nantesen edo Bordelen bezala. Etxebizitza turistiko berri bakoitzarentzat, jabeak urte osoan alokatutako duen etxebizitza bat eskaini behar du. Herrian bizitzen segitzeko, herri elkargoari erakuts diezaiogun galdera hori sustengatzen dugura. Sina dezagun petizioa.